François Bayrou Frantziako lehen ministroak astelehenean konfiantza galderari aurre egin beharko dio, itxura guztien arabera ez da gai izango behar beste babes biltzeko gobernuari eusteko, honen gainean mintzatuko gara gaurko saioan Ipar Euskal Herriko diputatu eta eragileekin. Arratsaldeon ikusentzuleo jarraian aletuko izkigu xehetasun guztiak Frando Losor lankideak eta Atalante Zarrean ere egongo gara Baionan Ipar Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak bertan duen okupazioa aipatzeko. Arratsaldeko 5 bilduko dira Jan Gene Etxegarai auzapezarekin, baina lehenik Seaskak ikasturte berria aurkeztu baitu gaur Baionan, bertan egongo gara Jurre Bidegainen eskutik. Ez galdu. Aurtengo ikasturte berriaren aurkezpena egin du Seaskak gaur goizean. Naiz eta Ipar Euskal Herrian geroz eta ikasle gutxiago dagoen, iazko kopuruei alderatuta ikasle kopuruetan egonkor izango direla nabarmendu dute. Postasun iturri bat elkarteko kideentzat. Frogatzen du aurten ere ikastolek arrakasta dutela eskualegian, bai burasoak hor direla aurrak emaiteko ikastoletan eta gure kopurua berdinak direla 4.300 ikaslerekin. Ikasle gorakada hori batez ere Baiona eskualdean nabari dela azaldu dute. Hori frogatzen duela bai kostaldean ere badela gogoa euskara ikasteko eta euskaraz segitzeko, ikasketak segitzeko. Ez ditu Robles kolegioa sobera tipia bilakatzen da eta gure liseoa ere hortarako ere moan ditu dugu eta laster bigarren liseo bat eraikiko dugula. Hain zuzen ez ditu Robles kolegioan ikasle kopuru emendaketari lagunduko dioten obrak ez direla momentuz egingo deitoratu du Seaskak. Esperantza genuen hasiko zela, itzinkonduan sartuko zutela, eta azken mementuan jakin genuen etzela sartu, eta beraz hor guk mugimendu batzuen genituen informazio gehiago eskuratzeko, eta erran daukute egoera ekonomikoa ez dela erretxa, baina aurtengoa itzinkonduan sartuko zutela. Frantziako gobernuaren egoera ez egonkorra den garai hauetan, Seaskak azterketak euskeraz pasatzeko eskubidearen defentsan lan egiten segituko duela azpimarratu du. Azalde batetik emaiten dauzkigute erranen dugu arrazoin, diru arrazoinak, arrazoin ekonomikoak, erdizka sinesten dugu. Adibidez, basoaren gaia, hizkuntzaren gaia, ez da ekonomikoa eta ez dugu urratxik egiten aitzina. Guk uste dugu borondate falta bat dela. Argi dena da borrokan segituko dutela hizkuntza eskubideen alde. Ipar Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak atzo hasi zuen Baionako Atalante zinema zaharreko okupazioak aurrera darrai. Atzo iluntzean jendetza bildu zen 7etan deitu zuten ongi etorrirako. Biziki balorazio positiboa egiten dugu, auzokide hainitz eta Baionak hainitz urbildu da egun osoan zehar. Denak biziki kontent, leku hau behizideki baita, beraz biziki balorazio positiboa egiten dugu bai. Gaur arratsaldeko 5etan Jan Gene Etxegarai Baionako auzapezarekin bilduko dira okupazio honen geroaz hitz egiteko. Helburua albeste geratu eta eskaintza politiko, kultural eta sozial bat egin sistema kapitalistatik ateratzen den eta sistema kapitalistaren kontra eginen duen gune bat eraikiz. Gaurtik hasita egitarau zabala antolatu dute jendea gerturatu dadin, besteak beste, tailerrak, hitzaldiak, yoga eta kontzertuak izango dira. Frantziako lehen ministroa babes biladabil beti, astelenean Asamblea Nazionalean bozkatuko den konfiantza galdea dela eta eskuin muturrak eta ezkerrak ez dute lagunduko. Orain arte ikusi dugu azken 9 hilabetetan nola ibili den François Bayrou, izan dela arazo pila bat, engaiamenduak hartu zituen erretreten reformaren inguruan, aipatu da hainitz betagamen kasua eta nahiko iluna egonda beti, eta hor orain budjetarekin konfientziarik ez diot nik bozkatuko argiki, zenta orain arte ez du elkarrizketaren bidea ere jorratu.
Mugimendu hainitz urte astapen hontan, asteleneko bozketaren ondotik, asteazkenean dena blokatzeko deia zabaldu baitute Frantziako estatu osoan. Nik ulertzen dut, behintzat, zenta jendeak bozkatu du hiru aldiz erraiten alda, irabete batez, Europar hauteskundeentzat eta gero legegileen hauteskunde horietan, eta hortik atera dena da, zinez aldaketa bat behar zela. Gira urte eta 2 hilabete beranduago, ez da deus aldatu. Eta guai, 3. itzulia da, erranen nuke. Zenta ezkerra lehen tokian atera zen hauteskundeetatik, eta ezkerrak ez du Emmanuel Macronek eta bere lehen ministroek, ezkerra oposizioan sartu dute. Bertzalden 8 sindikatu nagusiek deiturik mobilizazio gehiago irailaren 18an, izan ere lehen ministroak aurkeztu duen aurrekontu proiektuak haserre handia sortu du. C'est une provocation. 2 besta egun kentzea eta 54 milioi euroko murrizketak egitea provokazioa da langileen eta umilenen kontra. Sozialistak deitoratzen du inflazio garaian erosteko ahalmena apalduko dela berriz ere herritar hainitzentzat. Zorra ere ez da arazo bat ere, baina gainera konpondu nahi balin bada olako arazoa, ez da beti ez da langileen bizkar gainean egin behar zergaitik, zeren gaur egun badira aberatsak eta baita ere ultra aberatsak. Nola sortu dira ultra aberatsak gainera 2017tik egin diren opari fiskalak, zonbait Macronek egin dituen patronalari eta aberatsai. Kezka jendartean, sail hainitzetan, osasun arloan eman dezagun. Nik uste dut sistema orokorrean aldatu behar da eta berritu eta ikusi behar da desberdina, baina segitzen badugu finantzatzen zerbitzu pribatua aberasteko eta eskatzen ekonomiak egitea zerbitzu publikoari egiteko lan bat gainera dirua sortzen ez duena, ez da segituko horrela, ez da posible. Frogatzen digutena da, nik uste dut politika orokor bat da, zerbitzu publikoek ez dira interesgai, ez dute dirua sortzen, orduan hobe da pribatizatzea. Eta gu horrekin guztiz kontra gara eta borrokatuko dugu aldugun guztia bai. Krisi sakona, politikoa, soziala eta ekonomikoa, ezin egona denetan aterabidea zoinote, erantzunaren parte bat menturaz, astelenean. Iparraldeko Orkestra Sinfonikoak sasoi berri bati eutsiko dio erronka zehatz batekin, emozioak sustatu. Iazko denboraldiaren bidez bete dituen 50 urteak ospatu eta Ipar Euskal Herriko txokoetara heldu nahi du jendartea ukitzeko. Egan nahi du unkitzea jendea, edo zoin jende mota izan adin hiriko jendea, baserriko mundua, baserriko jendea, gazteak, adinetakoak, nahi ditugu jende guztiak unkitu. Horrengatik deitu dugu biozbero, frantsesez, exaltazion. Hain zuzen, Siberoa, Baxi Nafarroa eta Lapurdiko 16 herritan presente izango dira artistak. Hori helburu nagusia da, joaitea herri txipietaraino, ahmenda hitzerat jonen gira, eta salaundietan ere, hemen eszena nazionalaren esku den angeluko salaren kudeaketa, hor ere emaiten gira. Egan nahi du, gure musikariak biziki malguak direla, eta erakusten dute, edo zoin toki desberdinetan hartzen aldirela, formatu desberdinetan ere bai. Orotara, 28 itzordu proposatuko dituzte genero eta estilo anitzak jorratzeko nahiarekin. Mozartetik Devorak eradeituriko kontzertuak hasiera emango dio zuzendari ospetsuak jasoko dituen sasoiari. Bada Benjamin Atair, unek du egonaldi bat eginen hemen sorkuntza baten iteko, zenta ongi da jadanik existitzen diren obra batzuen emaitea, baina nahi dugu orkestra horrek ere praktika ditzan bizi diren edo sortzen diren obra berri batzu horrengatik Atair horrek eskainiko du hori. Gero etortzen da ordan Benjamin Levy, aipatu duguna, etortzen da ere Victorien Van Osten, horiek dira xefa handi batzu Europa mailan fama handia dutena. Aurten ere Iparraldeko Orkestra Sinfonikoak mugaz gaindiko lanaren aldeko apustua egin du. Hor berrikitan orkestrarentzat ibili gira Iruñan eta emeki oai 3. urtendako sortzen ari gira lotura bat errenteriarekin. Han bada musika eta erakaskuntza artistikoaren inguruko instituzio nagusi bat, eta orduan heiekin sakontzen ditugu harremanak. Orduan Gipuzkoa, Nafarroa.
Sasoiari hasiera emango diote urriaren 4an Angeluko Kintao aretoan eskinitako kontzertu bereziarekin. Ikusentzuleok iparraldeko orkestra sinfonikoaren doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!